Askotan jendeak militatzen du 7, 8, 10 urtez herri mugimenduan eta bere jardueran garatzen dituen trebetasunak gehiago bideratuta daude barra bat kudeatzera, atxiloketa bat kudeatzera baino, ez? Liburuan nik idatzi nuen, baina berez liburu kolektiboa da jende askok lagundu duen heinean. Liburuak zabaldu nahi duen mezua nahiko erraza da, ez? Hainbat arazoren aurrean, arazo sozialen aurrean, ba, jarrera edo jardun kolektibo bat daukarri mugimenduak, eta nik uste drogekiko ere halako hausnarketa eta jarrera kolektibo bat behar dela, ez? Beti jartzen dute, represioa eta erasos existen kasuak, ez? Ez direla arazo individualtzat hartzen, ez? Eta drogen kasua, ba, hausnarketaren arira, ondorioa bada, drogek eragin bueno, kaltegarria dutela, ba, bueno, agian, alako hausnarketa eta jarrera kolektiboa behar dute. Azteko txosnak dira eta barrak dira orokorrean bueno, ba, finantziazio iturri nagusiena, eta zentzu horretan drogek badaukate eragin bat bueno, ba, jarduera ekintzailean, eta askotan ez diegu ondorio horiei erreparatzen, ez? Orduan hori alde batetik droga legalak eta droga ilegalekin ere, ba bueno, herri mugimenduak dauzkan hainbat lekutan droga ilegalak ere badaude. Orduan droga hoien aurrean ez dago nolabaiteko diskurtsu gorpuztu bat, ez? Eta zentzu horretan ba hor sortzen dira kontraesanak eta bueno, kontraesan hoiek kudeatzeko gaitasun gutxi dagoela uste dut. Herri mugimenduak ideia batzuk defendatzen baditu, esparru horretan nolabait ere esarri behar dituela. Eta bestetik, ba, bueno, ideiak beti praktikara eramateko kontraesanak ba, bueno, sortzen dituela. Orduan, nik uste bi hildo daudela, ez? Alde batetik, diskurtsu bat izatea drogen inguruan, hau da, sistemaren tresna diren edo ez, niretzat badirela, eta bestetik horren aurrean zer egin. Ze gero ambizio handiagoa edo ambizio txikiagoa izan dezake herri mugimenduak arazo edo fenomeno horren aurrean, ez? Baina behintzat bai diskurtzu eta praktika kontziente bat izatea. Bueno, argi dago drogen arazoa deserosoa dela, alde batetik drogen kontsumoa oso zabalduta dagoelako, herri mugimendutan ere, agian beste esparrutan baino askoz gutxiago, baina ere, badago kontsumo hori. Eta bestetik, askotan arlo pertsonaletik jorratzen delako, eta horrek egiten du oso zaila, ba, modu, bueno, ez dakit, patxadaz lantzea, ez? Askotan jendeak, ba, bueno, jarrera defentsibo hori erakusten du, ba, bueno, nolabait bere askatasun pertsonalaren aurkako diskurtzutzat jotzen duelako drogen kontua. Karo, kontsumoaren inguruko kritika egiten dugunean oso abstraktua denez, edo hainbat konturen inguruko kritika egiten dugunean oso esparru urrun edo abstrakto batean gelditzen denez, ba, bueno, ez dago arazorik, baina gauza hain zehatz batean, ba, bueno, erresistentzia asko daude, ba, bueno, kontraesanak ba, bueno, asumitzeko. Herri mugimenduak egin du ibilbide oparoa drogen inguruan. Badaude hausnarketa ugari, 60. hamarkadatik hasita, 80. hamarkadan jarrituta hor, arazo oso gordina egon zen gehien bat heroinaren inguruan, eta gero, ba, bueno, eman dira hausnarketa asko, eta, bueno, eta kanpaina nahiko gatazkatsuak eta potenteak ere eman dira Euskal Herrian. Orduan ez da, ez dakit, ez da bapaptean sortutako eztabaida bat. Badago hor ibilbide luze bat, eta nolabait aria joan da galtzen, eta agian bada garaia, bueno, beste bere osotasunean berreskuratzeko edo hartutako ondorioekin jarraitzeko. Drogen kontsumoa, gaurko kontsumoa, hau da, ez da kontu txamaniko bat, ez olako konturik, gaurko kontsumoa, kapitalismo industrialari lotuta dago, eta kapitalismo industrialaren garapenari. Bai bere hasieran, Engelsek aipatzen du, ba, bueno, industrializazioaren hasieran zenolako arazoak dauden langileriaren artean,
alkolaren bitartez ba, lanak suposatzen duen gehiagikeriari aurre egiteko, zein kapitalismoaren garapenaren fase ezberdinetan. Eta kontsumo garaian ba, drogak nolabait txertatzen dira logika horretan, ez? Eta adibideak ugariak dira, ez? Alde batetik produkziorako, ekoizpenerako oso, bueno, oso nuragarriak dira, jendeak lanera joan baino lehen hartzen du bere kafea eta lanetik ateratzen denean ere drogak kontsumitzen ditu, nolabait kapitalismoak ezartzen duen logika eta dinamika askotan zuntzikor horretan nolabait ondo funtzionatzeko. Eta gero, nolabait buru osasunarekiko arazoi lotutako drogak ere badaude, droga legalak. Orduan, ez da, drogak ez dira, edo ez da, bakarrik kapitalismoa mantentzen eta oinarritzen duen nolabaiteko zutabea, baina beste zutabe bat da. Eta zentzu horretan, kontsumismoa, bapatekotasuna, ihesaldia, hedonismo inkontzientea, horiek dira kapitalismoak zabaltzen dituen ideia eta balioak, eta zentzu, testu inguru horretan kokatu behar da, egungo drogen kontsumoa, ez da, drogak abstraktoki, ez dakit ez dira demonizatu behar, baina ausnartu behar da, gure gizartean zen olako eraginak dituzten, eta ausnarketa horren arira praktika bat proposatu, eta diskutsu bat proposatu, eta alden neurrian koherentea. Badaude droga batzuk, kulturalki oso onartuak daudena, botikak, kafea, tabakoa, alkola, eta beste batzuk ez direnako onartuak. Eta, herri mugimenduan, naiz eta modu argian ez den, nabarmentzen da onarpen maila ez dela bera, ez? Baina nik uste ere diskurtsoa ezberdina izan behar dela droga legalen eta droga ilegalen kasuan. Eraginak ezberdinak direlako. Droga ilegalak badaude lotuta egoera ilegal bati, errepresioari eta baldintza zehatz batzuei. Eta askotan droga ilegalen trafikoa salatu da herri mugimendutik tresna bezala bere aurka, ez? Eta orduan badago hor arrazoi bat ezberdin tratatzeko. Gero droga batzuk hobeagoak edo okerragoak direla, hori beste eztabaida bat. Kontua da nik uste herri mugimenduak ikuspegi praktiko batetik, ez moral batetik, erabaki behar duela zein den bere jarrera drogekiko. Ez da gauza bera, pertsona bat joaten bada margoketa batzuk egitera eta poliziak errapatzen badu, ez da gauza bera motxilan garagardo bat eramatea, edo hatxiz, edo espiz, edo beste droga batzuk eramatea. Orduan, ezin da modu berean landu, derrigorrez, egoera legala ezberdina delako. Argi dago, drogek eraginak dituztela gure gizartean, eta are gehiago, eragina dutela gure militantzian. Eta ez bakarrik ikuspuntu teoriko batetik, ez, kontsumismoa eta dena delakoa, baizik eta modu praktiko batean. Eta adibidez, askotan aipatzen da droga ilegalak, baina aipatzen dira, baina adibidez droga legalekin zer gertatzen da. Askotan jendeak militatzen du 7, 8, 10 urtez herri mugimenduan, eta bere jardueran garatzen dituen trebetasunak gehiago bideratuta daude barra bat kudeatzera, atxiloketa bat kudeatzera baino, ez? Orduan hor, ikuspuntu praktikotik bakarrik lan bat egiteko beharra dago. Eta, bestetik nik ez daukat proposamen zehatzik, ez? Nik uste hori herri mugimenduari dagokiola modu kolektiboan onartu behar dela eztabaida hori eta garatu behar dela eztabaida hori, eta ziurrenik eztabaida maila eta sakontasun maila ezberdinak daude, batzuk larriagoak dira, beste batzuk agian patxadaz hartu daitezke, baina eztabaida bat beharrezkoa dela argi dago, ez? Ez bakarrik gizarteari begira, zenolako jarrera hartu behar duen mugimendu askatzaile batek drogekiko, menpekotasun hori ez izateko, eta bestetik barne mailan ere edo esparru horretan ere
landu behar da, zein den herri mugimenduaren, ekintzaileen harremana drogekin, eta zein izan behar duen, bueno, aproposena, koherentena, edo ez, edo bakarrik kontraesanak onartzea, eta kontraesan horiek onartuz diskurtsoa moldatzea, ez dakit. Baina hor badago, bueno, ez, gauza asko daude hor ez da baidatzeke.